errekako harri bat da. Eta guztien artean ezagunena, zalantzari gabe, Sherlock Holmes. Fantasia izan guetzatak. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Kaixo. Aba, kaixo. Bueno, prest gaude denok? Bai, bai, prest gaude. Ekin, Albert. Anex, zori gaitzez, ez dugu beste irten biderik. Nor da? Juliano Yango. James Bonden aitaren papera egiteko. Zer bat urte ditu? 78. Garaia alda? Ez da oso garaia. 162 cm altura dauka. Ondo dago, baina ez da oso dotorea. Nahiko narrasa da. Ahots polita du, baina zentu itxusia. Ez du balio, jarraitu. Eguneko orduak, herri aurrera ateratzen dihardu. Nor da? Estepan Leuba. Zenbat urte ditu? 64. Gizon hau bai, dotorea da. Eta ahots polita du. Gainera, gizon zintzua ematen du, ona? Balekoa da, ikus dezagun beste bat. Aintzane Larreategi. 23 eta 167 altuera. James Bonden eskalagunaren papera egiteko. Aurpegiz oso polita da, gorputzez ederra, eta dotore hitz egiten du. Belauna ditu apur bat zatarrak, baina beno, balekoa da. Jarraitu. Xavier Alcorta. 35 urte, 184 cm altuera, eta 73 kiloko pisua. James Bonden papera egiteko. Wow, hori mutil ikusgarria, dotorea, ederra... Hori bai, begirada bihurria du, baina gustatzen zaizkit begirada bihurriak. Balekoa da, 9 puntu, jarraitu. Jonas Lera, 81 urte eta 188 cm altuera.